Komentatzeko laburpen moduan, ze egin duzu horren arte, tailarrean ze egiten ari dira eta ze egingo duzu geratzen den denboratan. Programa honekin, bikoteke irakurtzen, bilatzen dena da irakurriaren gaitasuna hobetzea, ez? Iaz ziginen berritzegunean mintegi bat sortzen, interesatua zegoen jendearekin, eta lehenengo urte horretan 11 ikastetxe parte hartu zuten, eta eraman zuten esperientzia beren geletara. Amaieran, iaia guztiek bete zuten programa osoa, eta amaieran jasotako balorazio guztiak, mintegian jaso genituen balorazio guztiak oso positiboak izan ziren. Ez eta eskola guztietan erabaki zuten edo izaten zuten beharra edo gogoa jarraitzeko esperientzia zabaltzen. Ez? Ten prestatu duguna da mintegi bat modu berrian inkorporatzen den jendearekin, iaz eramandako prozedura, antzeko prozedura eramateko, eta ere iaz programa praktikan jarri zutenekin, egin dugu mintegi bat, adituen mintegia deitzen duguna, iaz erabilitako material guztiak, edo material guzti horiei kalidade puntu bat emoteko, berriztatzeko materialak eta hobetzeko. Eta horiek ere beste era baten parte hartuko dute prestakuntzan, zenbaitetan berriro umeekin gelatan aurrera maten programa, eta beste kasuetan bakarrik materialak eta gauzatzen. Baina, esan dezakeguna da, iaz hasitako eskola guztiak mantendu egingo direla, eta zenbait kasutan mantenduko dira bi eremu horietan eta besteetan bakarrik berriekin. Bai. Vale, va, mía, ser.